Kaixo egunon, ongi etorriak gure aztertetan saioa. Gaur beti bezala elkarrizketekin hasiko gara, eta Peruk ekarri dugu. Kaixo Peru, zer prestatu diguzu? Kaixo Maite, bai, gaurkoan Nogeneko taldekoak etorri dira, eta elkarrizketa bideoarekin utziko dizuegu. Gaurkoan gurekin Nogen taldeko kide batzuk izango ditugu, Eider eta Ales. Nogen taldea 2016an sortu zen eta bere lehen urtean kantuak osatu. Lehen EPA kaleratu eta kontzertuak ematen hasi ziren. 2018an lehen diska luzea kaleratuko dute, haien pop-folk estiloa mantenduko duena. Gaurkoan gurekin Nogeneko abeslari eta gitarra diren Eider eta Ales. Kaixo, gaurkoan Ales eta Eider etorri dira, eta, elkarrizketarekin hasiko gara. Zergatik eta nola hasi zineten Nogenekin? Guztia hasi zen 2015-2016 kurtsoan gure abeslari eta ukelele jotzaile den Markel juntzan Erasmusera Dinamarkara, eta nik uste herriminak edo azkenen ateratzen zeanen etxetik sentimenduak loratzen zaizkizu, eta horrek bultzatuta erabakizun ukelelea jotzen ikastea eta abestiak egiten hastea. Eta hola, lehenagotik Markel eta bio laguna handia ginen, eta egiten genituen ensaioak distantzira. Bidaltzen zizkian WhatsAppez bida zein deten, eta nik esan bida, tal, no seke, eta juten ginen hola, pixkanaka abestiak eta egiten. Gero etorri zen onera, eta guztiarekin jarraitu genuen, gaur arte. Ezagutzen ez zutenentzat, ze musika mota jotzen zute? Gu gure musika estiloa definitzen dugu pop-folk doinutan sartzen dela, ze azkenen badaukagu ukelelea eta hori bastante berritzailea da euskal musikan, eta horrek ematen dio pop-folk kutxuei. Eider badakigu berria zerela taldean, eta, nolakoa izan da ongi etorria? Bai, hasi nintzen, maiatza ekaina hortik, eta egia esan ongi etorrie oso ona, nik esango nuke oso ona, beraiek esan marko lukete baita, agertzen mozkoa. Baina ni bintzat oso guztua, asko lagundu ziaten ritmoa hartzen, ze hasieran bai dala txokantea, lan ritmoi jarraitzea, baina bestela oso guztua, eta asko lagundu ziaten beste guztik ikasten eta pixka mundu honetan mugitzen. Eta Ales, nola izan da prozesu hau edo? Onartu beharra da, ez dela errisa izan, ez genukako gaundirik zerotik ezagutzen genuen jendearentzako kastin bat irikitzeko, eta beti izan gara oso lagunak eta olako gauzak probatzearen aldekoak, baina azkenean lokaletik pasa da jende asko, eta Eider etorri zenean berehala juntzan, izan zen kandidata serioenetako bat, eta lehenagotik ere musika munduan eta ibili izanak laguntzen zion. Eta behin taldean sartu dela, zer esan, super gustora gaude, atzea jungo gina pirilera, seguro, 100%, erabaki berdin hartuko genukela, así que oso gustoa. Taldetik kanpo nola antolatzen zeate lanarekin eta taldearekin? Egia zaila dela denak koinziditzea, ze azkenen bakoitza bere bizitza dauke, eta ni unibertsitateen nau, baina beste guztik lana daukate, eta hori konpaginatzea bai da zaile, baina azkenen kuestioa gauza guztietan bezala denbora hartzea, eta hasten dauzkeu pare bat egun denak juntabargeanak, eta hor juntatzea ensaiatzeko, erabakik hartzeko, bilerak iteko, eta gure arteko harremana ona da, orduan horre baita laguntzen doze, azkenen motivazio bat daukezu baita. Bai. Txikitan pentsatzen zenuten horrela bukatuko zenutela taldearekin edo, Ni txikitatik ibili naiz musika mundun, musika eskolan eta hola, eta talde ezberdinetan, baina ez nuke inoiz meta fijo bat edo ez duzu
pentsatzen nun buka behar duzun, eta ez nun inoiz imaginauko nogen bestelako talde baten bukauko nula. Osea, ni bintzat, egiten nun musika eta hola disfrutatzeko eta ondo pasatzeko. Ba, ez dakit, ni beti da nik ere, bueno, musika oso zale izan naiz. Gitarra jotzen hasi nintzen, eta 10 urte dola euskala. Eta enun espero, eta hori esan dezaket, horrelako musika estiloak egiten bukatu, ez dugu bukatu, baina arituko nintzenik. Dexente joera eukidet beti bai rock klasikora eta baita hardcorera edo incluso metal batzutan. Así que bueno, hau egitea asko gustatzen zait, gaur egun entzuten dutena hori da, osea Mumford & Sons asko entzuten dut. Orduan gaur egun harrapatzen hau olatu hortan, oso gustoa. Ba, taldea gaztea zeate, baina sarritan entzun zaituztet irratian. Nola sentitzen zeate? Ba oso pozik. Azkenen erabakitzen dezunean zura abesti propioak egitea, beti daukazu horrelako ahots bat horratzean esaten dizuna jendeari irakusteko eta jendeak entzun eta ikasi eta beraiek abesten entzutea dagoen gauzarik politenetako bat, musiko bat entzako gutxienez. Eta irratian entzutea bada oso agradezitua gaude, egia esan irratian entzutea. Nik ez galdera hau erantzun zegoen. Berri naiz, baina bueno. Baina hori baita oso arnoa berei da. Lanagatiko hain arte, eta lan egiten jarrituko dugula. Entzun dugu, disko berri bateako ez zutela aurrerapen txiki bat edo? Nolako izango den diskoa? Bai, azaron dator ja disko berrie. Eta... Fosforito edo? Ez, arroxa bastante natural. Ez, baina bai, disko berri da evoluzio bat bezala, ez? Lehenengo EP-en evoluzio bat, soinu heldugo bat daukena, ez? Esan deke? Eta... ez da ezin gauza asko esan, ez? Ez, baditu dudaderik gabe aurreko EPEak zeuzkan alaitasuna eta inozentzia bustita dauden abesti batzuk, baina gero badago beste adar bat, esango nuke helduagoa bezala, serioagoa musikalki, nik uste kalidade hobeagokoa incluso, eta dauka, desde luego, dago grabatuta estudio baten oso profesionala eta oso gauzak oso fine egiten dianak. Beraz, emaitzarekin nik uste oso harro gaudela. Oso ondo ba. Zentzu dira gaur egungo arazoak talde batzuk egitzeakoan? Arazo nagusiak edo? Asko eta handiak. Azkenen jendeak ikusten duena da kontzertu bat. Ez du ikusten horren atzean dagoen lan guztia. Eta da musika azkenean da musikari batentzako izeberg bat, ez dela. Airean dagoena da ezerrez, gero hor atzean egin behar den lan guztiarekin. Orduan bai gertatzen zaigu batzutan oso gutxi baloratuak sentitzea iritsi gerala eta gero dago euskararen kontua ere, baina hori ez da musikaren parte, hori da euskara zorionez edo zoritxarrez daukan alkantzea eta mugatzen zaitula egin batean gutxienez, eta musika izan hizkuntza mundutar bat, bizkat mugatzen zaitu. Kanpora ateatzeate, kontzertuak aurkezteko edo hemendik egin dituzte? Momentuz Euskal Herri mailan ibili da. Iparraldea baita jungea uda hontan, baina momentuz Euskal Herri mailan, baina bai gogo asko dauzkegu kanpora ateratzeko. Zeintzuk izan dira zuen bizipen honenak? Nik enuke ez zer esango konkretuki, ez naiz jungo baditugu oso egun honak eta egun ez honak, baina ni hartuko nuke
pista askoz ere orokorrago bat eta esango nuke egin duten harremana lau gentillaje hauekin. Eta ez daukazu pentsatua kontzertu bat edo horrela? Burura etortzen zait Lekeitioko kontzertua, etortzen zait ere bai Jaietan edo? bai, iraiak batean, espreski, glaukomarekin jo genuen, etortzen zait ere bai Getarikoa, eta utziko diot nire podioa izteko abenduak 27an Antzokizarren joko egun kontzertu horri lekua utziko diot, bazpare. Bueno, ikusten zute hemen eskola batean gaudela, zuen oroitzapenak eskolan zehar edo? Bueno, ni guandik ikasten nago, orduan ez dait oso urruti gelditzen zuen posizioa edo. Eta, ni gogoratzen naiz, asko apuratzen nintzela azterketan gatik eta hola, baina baita klasen oso ondo pasatzen nula, azkenen lagunekin eta hola, gero unibertsitatea edo saltoa emandakon, beste harreman horiek ekitea eta kontrolatzen zea ikastolan zerenen ze protegituta zeren ez, eta baina oso oroitzapen honak orokorren. Bai, nik ere, nire pizkat urrutiko galditzen zait eskola, unibertsitatea ez horren beste. Hobeto pasatzen nuen ikastolan unibertsitatean baino, así que disfrutatu zazue. Eta zer esango zenioke laugarren mailako ikasle bateri edo? Disfrutatzeko. Batez ere guain DBH lauen zarenen pentsatzen duzu zure mundu edala gero zengo deten, ezakitzer, baina gauza askoz gehiagare indizkezunak, posibilidade pila dauzkezu bizitzan indizkezun gauzakin, así que momentu disfrutau lagunekin ondo pasa eta ez da gobiatzeko. Bueno, ikusi ditut instrumentu batzuk animatuko zeate edo ikutzea edo? Bai, ikastolako zuzendariak arazorik jartzez baldin badigu. Hasiko kulpa.
Dakizuenez bezala, Eberriak gure klasekoak 3 bere izorro astentzean metatutakoak aukeratzen dituzte. Gaurkoan, Inigo ekarriko dizkigu Eberriak. Kaixo, Inigo, zer prestatu dituzu gaur? Bai, getxo, Katalunian leski zabarra bota du, uelbe handiak utzi ditu eta etxe eta garaje batzu urez beteta utzi dituzte. Eta horregatik zuntzaileak etorri dira jende hori laguntzeko. Jo, aritzeko ari gudeak, espero dezagun barek konfusio. Bai, bigarrena da, gizon batek, eta bederatzi urteko gizon batek, esaten dura nola sentitzen da hilda egotea. Zergatik bere bihotza beratze erdi gelditu da, eta medikuak esan dute bakarrik 5 urte beratzen dizkiola. Jo, kartel baino ez zer bidea dut honek. Bai, eta azkenik tribunal batek 13 minutu urazpian irauten dute arrantza egiten. Eta arrantza zuizitzen dira eta timpanoak puskatzen dituzte sakonago igeri egiteko. Munduko rekorra utzi dute orduan? Ez munduko rekorra, eta 4 minutukoa da. Hauze izan da gure gaurko aste hartetan saioa. Eskerrik asko Inigo, eta besterik gabe hurrengo astera arte.